Arratsalde ondan hori hasingo dugu osoko bilkura. Lehenengo puntua, 2024ko azaroaren 26 egindako bilkuraren aktaren onarpena. Ez badago ezer honetaz, bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua, Elgoibarko udala suspertze transformazio eta resilientzia plana gauzatuko duen erakundea den aldetik, iruzurraren aurkako neurrien planari atxikitzea, iruzurraren aurka borrokatzeko adierazpen instituzional onartzea, eta iruzurraren aurkako etika eta jokabide kodea onartzea. Hemen daukagu antolakuntza batzordeko irizpena, eta ikusita aurrekariak, antolaketa batzordea proposatzen dio udalbatzarrari honako akordio hauek hartzea. Lehenengoa, Elgoibarko udalak bat egitea, Eusko Jaurlaritzaren berreskuratzeko, eraldatzeko eta erresilientziarako plana gauzatzen den eskatzen diren iruzurraren aurkako neurriak, interes gatazka, finantzak eta bikoitza, eta estatu laguntzak eta ingurumenari egindako kalde ez adierazgarria estaltzeko neurrien planarekin. Bigarrena, Elgoibarko udalaren berreskuratze, eraldaketa, resilientzia planen etika eta jokabide kodea onartzea. Hirugarrena, Elgoibarko udalaren iruzurraren aurkako adierazpen instituzional onartzea. Laugarrena, iruzurraren aurkako batzordearen sorrera onartzea. Batzorde hori disiplina anitzeko, kide anitzeko organo teknikoa izango da, eta bere osaera eta funtzionamendua alkateen ebazpen baten bidez zehaztuko dira. Bosgarrena, udalaren webgunean argitaratzea eta halaber udal honen zerbitzura dauden langile guztiek jakinaraztea Europar Batasuneko funtsen kontura finantzatutako proiektu eta jarduetan iruzurra, ustelkeria edo interes gatazka eragin dezaketen gertakarien berri emateko bete beharra dagoela. Herritar guztieri eta Europar Batasuneko funtsetik finantzatutako proiektuetan eta jardueretan inplikatutako eragilei informazioa emateko. Eta seigarrena, alkate Andreari eskuordetzea eta almena ematea berreskuratze eraldaketa eta resilientzia planaren erakunde betearazle gisa, udalari dagozkio funtzioak behar bezala garatzeko behar diren erabakiak hartzeko. Lehen inguruan. Norbait esateko Aitziber. Next Generation laguntzak eskatuko diren kontzeptuak eta zenbatekoak baloratzera sartu gabe, Elgoibarko zerbitzuak hobetu ditzakeen edozein laguntza ongitorriak direla pentsatzen dugu. Hala ere, eskaera horretako baldintzei dagokionez, zehazki bere kode etikoan, onartu beharreko kode etiko horretan, espreski eskatzen zaigu Espainiar Konstituzioare eta beren ordenamendu juridikoa onartzea eta errespetatzea. Gure kasuan, diru publikoan erabilera zuzena bermatzeko kode etiko bat onartzea, adierazpen instituzional bat onartzea, edo batzorde tekniko bat eratu beharra, gu guzti horren alde egon gaitezke, baina hortik 1978ko konstituzioari men egin beharra diru laguntza batzuk jasotzeko baldintza bezala, bere garaian gure herriak konstituzio horri ezetza eman zionean, Espainiar Estatuaren beste inposizio bat suposatzen duela pentsatzen dugu. Gure eskubideak ukatzeko, bere egunean gu ilegalizatzeko eta beraien hizkuntza eta beraien estatu eredu hori guain inposatzeko erabiltzen duten tresna bezala aukera daukaten bakoitzean. Udal honetako 17 zinegotzietatik 15 independentistak edo soberanistak era, horrek erakusten digu, gure herriak ere bai lege esparru propio bat izatea nahiko lukeela gure eskubideak mugatzen eta murrizten dituen konstituzio horren aurrean. Plenuko dokumentazioa iritsi zaigunean, bertan atxikitzen zen kode etikoan, Espainiar Konstituzioari buruzko aipamen hori saiatu da EH Bildu, baina azkenean ez da posible izan. Beraz, alde batetik daukagu funts horiek eskuratzeko eskubidea dauka gure herriak, beraz, gure bete beharra izango litzateke funts horiek eskuratzeko aukeraz baliatzea, baina beste alde batetik Espainiar Estatuaren inposizio horren aurka gaude, gugarena ukatzen dizkiguten lege batzuk betetzera derrigortzen gaituztelako, ez? Beraien menpe gaudela sinestarazten diguten daukaten obsesio hori, ez, nolabait islatzen duena, beraz gu puntu honetan abstentzioa eskatuko dugu.
Bakarrik esan ordenamentu juridikoak eskatzen duen zehose dala, ez dala ausazko zerbait hori sartzea, edo ez, nahi esan ordenamentuak eskatzen du, araudiak horrela eskatzen du, eta hala berriz egin behar den zerbait da. Beste gabe, bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 6 abstentzio. Hirugarren puntua, Elgoibarren egindako hainbat obra interes berezikoak edo herri onurakoak direla adieraztea, EIOSaren gainean obaria aplikatu ahal izateko helburuarekin. Kasu honetan, Iñaki Lazarobaster zinegotziak, interes personala izanik puntuan, legedia dioen bezala, eztabaida eta bozketan parte hartzari uko egin behar dionez, aretoa utzi egiten du, eztabaidatu eta bozkatu bitartean. Eta ikusita zein da lurralde batzordearen irizpena edo diktamena, proposatzen du osokoari honako akordioak hartzea. Arestian adieraztako obrak, proposamena zeltzen diren obra horiek, interes berezikotzat edo udal onurakotzat jotzea, EIOS arautzen duten ordentza fiskalen 6. artikuluetan 3 atalean jasotako baldintza betetzen dituztelako. 2. obra horietako bakoitzarentzat, indarrean dagoen ordentza fiskalean jasotako EIOS obari onartzea 180%koa, lehen 3 kasuetan eta 185%koa azkenengo kasuan. Eta 2. akordioa kontroltzailea sailera bidaltzea obra horiei EIOSen obaria ezartzeko. Zerbait. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, hau batez, azken 4. eta azken puntua, eskari galderak. Espadago ezer bukatu ingo dugu azkenengo osoko bilkura, eta gaboz oriontxoa paso danok ikusiko gen egun hauetan kaletikan ekintza asko daudela.